Ni Garaziara Biurrutia Agirrenaz, Elorreko Txintxirri ikastolatik nator, eta nire lana bertan, etapa guztietan aholkulari moduan nau, eta laguntza irakaslean naz, LH eta DBH-en. Aniztasuna kontzeptu moduan, nahiko orokorra da, baina nik uste dut, aniztasuna barruan, bai aniztasunak esaten dagoena bakoitza bakarra garela, ez? Arlo desberdinetan, bai izaera, bai kultura, bai gaitasun, eta bakoitza bakarra izate horretan, pertsona guztiok sartzen gara aniztasun horretan, eta bai ikusten da zozer aberasgarri moduan elkarrekin gauza desberdinak ikasi aldugu zelako, bakoitzak bere hori emoten dauelako komunitatean edo. Zaurgarritasuna da, aniztasunan barruan gerta daiteken egoera bat edo, pertsona batzuk esklusio egoera bat jasateko aukera eukitea, ez? Eta arrazoi desberdinak egon aldiez esklusio egoera horretan jausteko. Izen alda ekonomikoa, izen alda kulturala edo beste arrazoi askotakoa. Gure ikastolan aniztasun horren trataera egiteko gauza asko egiten doguz. Adibidez, LH-ko lehenengo mailetan zirkulazio autonomoaren bidez lan egiten dabe. Hor badauke ikasle bakoitzak bi asteko plangintza bat, eta bakoitzak bere ritmoan, bere erara gauzatu behar dau plangintza hori. Txoko desberdina dauz, eta bakoitzak nahi dauen momentuan txoko bakoitza aukeratzen dau, eta ariketa edo inbarreko hori egiten dau. Eta hor azkenien bakoitzai bere ritmoa eta errespetatzen da apur bat bakoitzan ibilbide hori. Eta gero bebai aberatsa izaten da, ze maila desberdinetako ikasleak elkartzen dira, LH batetik 3ra, eta polita izaten da, zelan elkarlanean lan egiten da euren artean, nagusiak igual txikienei laguntzen, edo zelan elkarra berazten dien bakoitzak dakien horretatik. Horrez gain, DBH-ko etapan, tutoretza partekatua deitzen dutzagun kontzeptua daukogu. Gela bakoitzean 2 tutore gauz, eta horrek ahalbidetzen dau ikaskuntza hori DBH-ko etapan individualizatuagoa izatea. Eta orduan ikasle bakoitzan gana hobeto heltzea 2 tutore horren bidez. Eta gero ebaluazio hezigarri horretan bebai, ikasleak lehen ebaluazioa igual irakasleak egiten zion ikasleari, eta orain autoebaluazioetako ebaluazioaren bidez ikasle bakoitza bere prozesuan jabe da eta ikusten dau non egin aldauen hobekuntza hori hobeto joateko edo ez, eta elkar lagundu eta hori. Ikastolan proiektu desberdinak eukin dugu elkarbizitzakin lotuta, eta azken urtietan egin duguna da danak batu. Elkarbizitza aterkia edo deitzen dutzagun horren barruan badekogu bizikidetza alde batetik, kiba beste alde batetik eta eskidetza. Iruditzen jakuslako horrek 3 kontzeptu danak biltzen dabela elkarbizitza on baterako kontzeptuak edo diela. Eta elkarbizitza horretan, kiba moduan, kibak prebentzio lan handia egiten dau, eta era sistematizatu baten egiten dugu astero edo 2 astero kibak proposatzen dauzen ariketak, eta nik uste dut gatazken kudeaketa horretarako eta elkarbizitza on baterako erraminta oso ona dela. Eta gero zerbait gertatzen den momentuan, beti ikaslea hausnartzera eramaten dugu, berak zer gertatu den horrekiko hausnarketa eitera, hurrengoan hausnarketa horren bidez berriro egoera berdina ez errepikatzeko.